Joseba Otondo bikonduan hauzue, Baztango alkatea, eginkizun untan urtea inberri dut, ganden eriaroan, ekainan, kargua hartu ginuen, eta modu hortan ondoko 4 urteoketako, lehendabiziko urtea bururatu dugu. 4 urteok osoek egiten baditugu gutienez. Baztango alkate izatearen ardura, azkenean Nafarroako eta Euskal Herriko lur edadura aldetik udalerri handieneko arduraduna burua izatea da, eta horrek baditu hainbat erronka, hainbat eginkizun, hainbat kontu. Horrekin batean, ia 8.000 biztanleko komunitate bateko ardura ere bai, Baztanen 7.000 jende bizi baikara, 7.800 buelta hortan, eta gero ere udal talde bateko kide eta arduradun izatea ere bai. Gure eginkizuna hemen gaudelarik da, gure herriaren hobe beharrez eta gure herriaren alde aitzea, eta hemendik 4 urteen burura Baztan pixkat hobekisago ustea. Eta hortarako herritarrekin elkarlanean aritzea eta herritarrak inplikatuz, herritarrak protagonista inez, herritarrak aituz, beraiekin denen artean etorkizun, geroaldi, hobeagoko bat eraikitzea. Legegintzaldi hau, konplikatua izaten ari da, dagoeneko ikusentzule guztiek dakiten bezala, Baztanen badago animaleko indarra gauzak egiteko, proiektuak aitzinera atratzeko. Erran dugun bezala 8.000 biztanleko erdia gara, jende pila badago, toki desberdinetan lanean, inplikatua dagoena, jende prestatua, eta garbi dago Baztanek bere baitatik indar aski duela etorkizun, geroaldi, hobeagoko bat eraikitzeko, sozioekonomikoki bizkortzeko, eta hor ditugun erronka sozial, kultural eta gainerakoak aitzinera eramateko. Baina modu berean, Baztanen badugu mehatxu handi bat, mehatxu animaleko bat, gure indar sortzaileoi zurrupatzen duena. Eta hori, Aroztegiako proiektu urbanistikoa da. Lekarozen, inposizioaren bidez, egin nahi duten kasik 300 etxe bizitzetako proiektua. Lekaroztarrek nahi ez dutena eta baztandarrek nahi ez duguna. Nafarroako gobernuak ahatik proiektu hori babestu nahi du. Jakinik hala ere, proiektu hori eta eredu sozioekonomiko hori porrota dela, frakasoa dela. Eta hortarako aski da ikustea Valentziako eredua zein den. Guk behin eta berriz erran izan dugu, guk ez dugu Espainiarat begiratu nahi gauzaoketarako. Ez dugu Valentziarat begiratu nahi gure ekonomia eraikitzeko. Guk nahiago dugu Europarat begiratu. Europako landa eremuetarat eta hor egiten ari diren gauzetarat. Eta orduan, legegintzaldi untan, hastapen untan, Aroztegiako proiektu burugabe unek gure energia ere zurrupatzen du. Herritarren erranari eta aginduari jarraikiz, gure lana delakoz, Baztanendako ona ez den proiektu hau gure ahalbideak ibiliz, juridikoki eta legearen barnean geldiaraztea. Programa desentekoa, guk programa ez dugu 4 urterako bakarrik egiten, baizik eta guk herri proiektu bat dugu. Herri proiektu bat, 4 urtetik behin, hauteskundeen zetabetik pasatzen da, eta hor balioztatzen da, baina herri proiektu bat epe luzerako proiektu bat da. Orduan, guk egiten ginuen azterketan, ateratzen ginuen ondorioa zen edo, aitzineko legealdian, Baztango udaletxeko diru kontuak eta garbitzeko, xuritzeko, animaleko inala egintzela, itsasuntzia norabidetzeko inala egintzela, eta orai legealdi untan nolapaitere herri proiektu sozialki justu, aitzinatu, kohesionatu, herritar baten alde, hainbat mugarri jarri beharko genituzkela, sozioekonomian adibidez. Hortarako gure erronka da eta kanpainan ere errangin nuen, Baztanen sustapen sozioekonomikorako egitura bat sortzea. Kontuan hartu behar dugu Baztan landa eremu bat dela. Landa eremua den aldetik baditu berezitasun produktiboak.
Baztanen lanean aidirenetaik, hobekiago erranik, baztanen gizarte segurantzarat afiliaturik direnetaik, 48% autonomoak dira. Industrigunetan edo hirietan datu hori 14-15 bueltakoa da. Baztango datua landa eremuetako ohiko datua da. Horrek zer erakusten daku? Baztanen lanpostuak haunitzetan bakarka sortzen direla. Eta tarteka ere, enpresa txipien bitartez edo erdi enpresen bitartez, bertze kopuruetan. Horai adibidez, Geiser Pharma, Lekarozko enpresa kampusean abiatzekotan da eta dagoeneko baditu hainbat jende enplegaturik, baina baditugu gisa edo neurri hortako bertze lantokiak ere bai. Baina 48ko autonomo tasarekin Baztanek bere burua sozioekonomikoki antolatzeko ulertzen dugu guk behar dituela elkarte kolektiboak, sektorialak. Ipar Euskal Herrian modu hortan haunitz lana egiten dute. Eta lehendabiziko urte hau hortan lanean pasatu dugu. Baztango zaporeak sortzeko egin alean, bertzaletik hortzagon bertan merkatarien elkartea, Baztango artisauak ere bai, hor ikusten dugu landa turismoan ibiltzen direnekin ere, egitura bat sortzearen beharra, bertzalde eraldaketan ibiltzen diren bertako proiektuekin, enpresekin ere bertze antolakunde bat sortu beharko genuke, eta hoien guzien artean, lanbide heziketa eskola, Zederna Garalur eta udaletxea biztan da, Baztanen sustapen sozioekonomikorako elkartea sortuz. Hortik, dinamismo ekonomikoa eta dinamismo ekonomikotik enplegua sortzeko. Jakinik, asumentan errandugun bezala metxen enplegua unitz bakarka sortzen dela. Baina, etortzen badire, Geiser Pharma bezalako proiektuak guk horiek ere beso zabalik hartuko ditugu. Ekonomia produktiboa delakoz. Aroztegiakoa ez bezala, lurren berkalifikazio hutsaena eta frakasatutako huts egindako, porrot egindako proiektu bat, guk proiektu produktiboak, serioak, Geiser Pharma bezalakoak esten dugulako. Zorduen, Baztanek behar du gure ustez egitura sozioekonomiko bat eta hor harremandu Baztango sektore ekonomiko desberdinak. Elkarren artean, hor elkar eragiteko tokiak bilatzeko. Ipar Euskal Herrian, sindikat de iniziatif edo olako moduan deitzen dituzte, eta hor, udalerri mailan, baiara mailan, elkarrekintzak bulkatu. Ageri da, Baztanek duen egitura sozioekonomikoarekin pila bat nondik jo beharko genuken. Horri buruz ere, jende haunitzekin solasin dugu. Eta batzuk pragmatismoangatik, bertze batzuk hortan sinesten dutelakoz, baina ageri da hementxen hildo haundi eta zentral bat norat jo beharko genuken. Baztanen, lanean nahi diren eta eunetik zazpikasik nekazalgoan, lehenbizko sektorean nahi diren. Eunetik 10 berriz eraikuntzan, horietako haunitz Baztandik kanpo. Eunetik 22 bueltan, zera eta industrian, horietako haunitz ere, bortziriaketako industrietan edo Iruñerri ingurukoan. Eta gainerakoak zerbitzuen hobekiago erranik 3. sektorean. 3. sektorea jakinik zaku handi bat dela. Hortan badituzu enplegatu publikoak, zerbitzu desberdinak, turismoan nahi direnak, eta nizakit jenden asistentzian, xeharren zaintzan, eta beraz zaku handi bada ez. Eta ikusten duguna da, bertatik egiten aldugunaren barnean, hori gauza importantea baita, berestea zer egiten aldugun egiazki guk, zer dagoen egiazki gure eskuetan, eta zer dagoen bertzen eskuetan, eta ez nahasi, zen orduan lortzen dena da deus ez egitea, orduan egiazki jakinik gure eskuetan zer dagoen, hortan inala egin. Eta hor ikusten dugu, lotura handiak daudela, nekazalgoa, turismo sektorea, inguruaren gestioa, bertako kalitatezko produktuak sortzea, transformazioa, horren harimuan behar diren azpiegituren eraikuntza, eta hor badago bertako ekonomia bat elkarren artean harreman handiak dituena, joskura handiak, eta hori dela bulkatu behar duguna. Hori gure eskuetan dagolakoz. Gero, kanpotik heldu badire, bertze proiektu batzuk, eta guretako interesgarriak baldin badire, biztan da, horiek ere guretako egin eta babestu. Baina guk hemendik gure eskuetan egiazki dagoena bulkatu beharko genukela. Orduen, hori ulertzen dugu dela gure erronka nagusietako bat horrekoan, egitura sozioekonomiko bat bulkatzea, eta horren harimuan egitura soziokultural bat, hildo, zutabe soziokultural bat, hortan hasi ginen, Baztan herri zitzaileak erizu beretik programarekin,
txipi-txipitik aurrak partaidetza balioetan eta bertze balioetan eskolaz kanpo ere eziz, komunitatearen laguntzarekin eta babesarekin Elizondon herriko aurren baratzea egin da, Iruritan bertze bat gisa hortan proiektaturik dago, eta holako zenbait proiektu egiten ari dira, beti ere pentsatuik, oraiko aurrak, hemendik 15 urterat, gazteak izanen direla, eta beren eskuetan hainbat gauza egonen direla. Eta beraz, tokiko garapenaren ikuspegitik, hor dugu hanka bat, sozioekonomikoa, bertze bat soziokulturala, eta guztiak ibilarazi behar ditugula, herri bezala itzineratiteko. Aurtengo aurrekontua 7,8 milioi eurokoa ginuen. Udalen aurrekontuak ez ditugu udalek bakarrik zehazten. Madriletik, Espainiatik, modu handi batean mugatzen dituzte. Bere denboran estabilitate legea onartu zuten, eta horrek muga handia ekartzen du tokiko udaletxeko aurrekontuetarako. Estabilitate legearekin hor dago gastuaren araua, zorraren maila ere bai, eta gastu korronte, gastu arruntaren gaineko kontrola ere bai. Eta orduan udala muga horiekin aitu behar izaten da. Horiola izanik, hemen baztanen diru sarrera gehienak, diru sarrera desberdina daude, Nafarroko gobernuak egiten duen diru transferentzia, gure aldetik diru transferentzia hori denborarekin aldatu beharko litzat. Nafarroko tokiko maparen gaizten ari gara, Nafarroko udalerri eta kontzejuen federazioaren bitartez, eta bertzaletik ere bai, Nafarroko toki administrazioaren bitartez, eta hor guk ikusten duguna da, baztanek badituela 378 kilometro karratu. Nafarroko eta eskualerriko udalerrik handiena da. Eta normalki Nafarroko gobernuak bere diru transferentziak egiteko egiten duena da irizpide demografikoa kontuan hartu da, zenbat jende bizizareten horren bertze. Eta guk uste dugu kontzeptu horrekin baztanek dituen beharrak ez daitezkela finantzieroki ongi bideratu. Bertzalde, bertze laguntza lerro bat, Nafarroko gobernuak Nafarroko gobernuaren diru laguntzen bitartekoa da. Guk uste dugu Nafarroko gobernuaren diru laguntza sistemaren bitartez, udaletxei egiten zaien transferentzia handitu beharko zitzaiela. Orduan, udaletxei zuzenean eman eta udaletxeek herriko beharrak ikusirik, modu hortan gastua antolatzea. Zeren bertzenaz, pasatu izan dena azkeneko urte guztioketan da, Nafarroko gobernuak bere plantamenduak egiten ditu, horren arabera bere diru laguntza programak atratzen ditu, eta udalak nahi eta nahi ez hortarat moldatu behar gara. Naiz, haunitzetan, batez etorri, herrietan diren beharrak Nafarroko gobernuak dituen plantamenduekin. Eta gero hementxeko kontribuzioak, tasak eta zergak ditugu, eta horiek ditugu Baztango udalaren diru sarrera nagusiak. Denean hobetu beharko ginuen eta hori dugu erronka. Baztanen langabeziaren tasa ehuneko 10%koa dugu. Eta langabeziaren tasa hori handia da. Eta horrekin ez gaitezke inor konforme egon. Naiz eta Nafarroan langabeziaren tasa ehuneko 14%koa den. Orduan, Baztango datua Nafarrokoarekin alderatuko baginuen, Baztango situazio relatiboa hobekixagokoa izanen zen. Hala ere, badire bertzetzen baitoki, situazioa egora hobeagoa dena. Modu berean, badire bertzetzen baitoki egora puskaz makurragoa dena. Koreian adibidez, zeinean langabeziaren tasa ehuneko 26 buelta hortakoa baitzen. Ehuneko 10%ko langabezi tasarekin ez gara konforme egoten ale, orduan gure lana da, jarduera ekonomikoa sortzen saiatzea. Jakinik, eta behin eta berriz erran izan dugu, politika ekonomikoak eta enplegu politikak Nafarroko gobernuarenak direla. Nafarroko gobernuak dituela hortarako baliabideak. Baliabide ekonomikoak eta baita ere baliabide humanoak, teknikoak. Eta beraz, neurri handi batean, hortik bideratu beharko liratekeela suspertze ekonomikorako politikak. Aldi berean, kontuan hartu behar da, Espainiar estatuaren markoan gaudela, eta hor azkeneko urteoketan Rajoyren gobernuak eta Aitzinetik Zapateroren gobernuak defizitaren kontrolarekin, gastuaren murrizketarekin eta zer politikak hartu dituzten, eta horrek ekonomiaren uzkurtzea ekarri du.
Gainera, bulkatu dituzten lan erreforma basa horiekin, lan merkatua gehiago desregularizatu dute, prekarietatea handitu, eta sektore herritar haunitzen bizi baldintzak guziz txartu. Orduan, holako testuinguru handi batean, guk egin beharko dugu gure eskutan dagoen guzia. Baina hori ikusita zeinek diren parametro handi horiek, egiazki joko eremu ez sobera handia da. Eta hortan, ibiltzen dena espantuz, ez da gizer predikatuz, ez da gizer aldarrikatuz, jakinik ezinezkoa dela, jendea engainatu nahian dabila. Guk nahiago du, gauzoketan, alferreko solasakin baino, eta espantuz ibili baino, esplikatu egoera nola den, eta egoera komplikatu hortan guk konpromiso hartzen dugula, gure eskotan dagoen neurrian, hortan buru belarri eta gogo biziz aituko gara. Hortarako, eta alderdi honetan guk garrantzitsua ikusten dugu, ezin bertzekoa, eskualdeko lanbide heziketa eskaintza berritzea. Azkenean, enpleguaren sorkuntza, jarduera ekonomikoaren sustapena, neurri batean jendeen prestakuntzatik ere heldu da. Iruditzen zaigu, gauza honitz eredu sozioproduktiboari buruz aldatu behar direla, eta hortarako jendea modu hortan ere hezi behar dugula, formatu behar dugula. Eta gisa hortan, aitzineko legealdean dagoeneko gogoetaldi bat abiatu zen eskualdeko lanbide heziketari buruz, eta guretako hori apostu estrategikoa da. Eta nahiko genuke legealdi hau akitu ordiko eskualde mailan lanbide heziketa eskaintza berritu bat izatea. Orai arteo, ematen ziren gaietako batzuekin, baina baita ere, lehenbiziko sektoreko formakuntzak eskainiko dituena, turismo arlokoak, hezkuntza arautua eta ez arautua, langabeendako eta etengabeeko prestakuntzako eskaintzak, eta pixka bat tokiko jendeen prestakuntzatik ahalbideak, baliabideak sortu, gu protagonista izateko gure tokiko ekonomiaren sorkuntzan ere bai. Azkenean eskualdeari buruz ari garalaik, Baztan, Bertizarana, Malarreka, Bortziriak eskualdeari buruz ari gara, Zugarramurdi, Urdazubi ere bai, orduan eskualde guzi hortarako erreferentziazko zentro bati buruz solasean nahiko ginateke, jakinik gero eskualdean Baiara bakoitzak badituela bere ezaugarri sozioekonomiko bereziak, baina hori bera izaten aldela eskualdearen indargunea. Hau da, gero elkarren artean, elkarren osagarri izan gaitezkela. Behar bada, Baiara batek badu komponente industrial handiagokoa, bertze batek landatarragokoa, baina hori ez daie ez bataren ez behertzaren kaltetan. Baizik eta ahalmena izanen baginu, hoi guzioi ongi josteko, azkenean eskualdearen indarrerako izanen zela. Kasuntan, ohikoak diren zerbitzu publikoak, zerbitzu publiko nagusi bezala eta ongizate gizarte batekin harremantzen ditugunak, osasungintza, hezkuntza, jendeen arretarako azpiegitura ezberdinak, kirol, aisialdi, horietariko guziak baditugu. Orai, istantean, Lekarrozen herriko eskola berria erekiko dugu, hoi sekulako lorpena izanen da, eta satisfazio handia ere bai. Azkeneko urteoketan, Lekarrozko guratxoak horri buruz lanean buru belarri ibili dira, aitzineko legealdian udalarekin ere hartueman handiak izan zituzten, udalak ere inalak eta bi egin zituen, hoi bideratzeko, baina ez zen posible izan. Eta aitzineko legealdiaren arrastoan, guratxoen bulkaldiz, Lekarrozko herriaren indarrez ere, hor ere hortan konprometiturik ibili gara, eta untakoan bai, lortuko da Lekarrozen herriko eskola berria erekitzea. Eta hori garrantzitsua izanen da, Lekarrozko herrian herriko bizitza atxekitzeko. Hor baitugu mediko kontsultategiak herri ezberdinetan, urtero udaldean, bai herriko eskoletan, baita kontsultategietan hainbat lan egiten ditugu, azpiegitura publiko horiek txukun mantentzeko ahal den neurrian, jakinik udaletxeko baliabideak mugatuak direla, eta behar bada beti ez dugula nahi dugun diru guzia izaten. Aurten ere hor ari gara Gartzaingo eskolan moldaketa azkar bat egiten. Eskola guztietan badire
lanak egitekoak, denak ez dira aldi berean, urte berean egiten da, baina hor ari gara modu mailakatu eta progresibo batean urtero lanak egiten. Aipatu ditugu beraz eskolak, mediku kontsultategiak ere bai, hor aitzineko legealdian, Nafarroko gobernuaren orduko murrizketak zirela eta landa eremuetako osasungintza arreta zerbizioa murriztuko zenaren kezka edatu zen, eta hor ere lan handia egintzen hori saiesteko, hori estrategikoa da, landa eremuetan osasungintza zerbitzu on bat izatea, jakinik gainera populazioa, jendearen zahartze tasa nolakoa den, eta beraz zer behar diren. Erronka, nik uste, ondoko urtetarako izan entzela adinekoen zaharren erresidentzia berritzea eta hor inbertsio handi bat egitea. Hori ere modu mailakatu edo eskalonatu batean. Ikusi beharko dugu nola. Garbi da, Europan zaharren zaintzari buruzko ideiak haunitz berritzen ari direla eta ongi egonen ahalmena izanen bagin guk ere horietako batzuk gurera ekartzeko. Hortarako beharrezkoa da jendeak, interesdunak, inplikatzea, horiek ere iniziatiba hartzea neurri batean, eta gero administrazio publikoa, eta gainerakoak ere ez, ardurak dituzten gainerako eragileak ere bai. Ikusten duguna da, Europan da, eskaintza dibertsifikatu bat badagola. Badirela, jende batzuk, zeintzuek, bizitzako fase hori modu autogestionatu batean programatzen duten, etxe bizitza beresi batzuk erekiz eta elkarbanatuz hainbertze espazio. Iparralden olako ereduak baditugu eta Euskal Herrian ere aidire olako gauza batzuk aitzinera teramaten. Interesgarria izan entzen, baztanen ere ahalmenik izanen bagenu horrelako proiektuak bulkatzeko. Bertzaletik hor dago erresidentzia. Kasu honetan, zerbitzu publiko bat bezala. Eta zerbitzu publikoetan garrantzi handikoa. Hor, Europan barna eta ikusten diren, eraikinetan, etxeetan, ageride, gaur den egunean nola denak sorailu bakarrekoa dituzten, bertze aksesibilitate, irisgarritasun eta kontzeptu arkitektoniko batzuekin, zaila izanen da, Elizondokoa hortan bihurtzea, baina ahal den neurrian, irizpide, kriterio horiek guztiak barneratu beharko genituzke. 150 egoiliar residente ditu, xehar ditu, eta egia da erresidentziako zati zenbait zaharturik gelditu direla. Eta ahalmena izan beharko ginukela olako zerbitzu garaikide moderno bat emateko jendeen beharretarat egokitua, langileen lana errestuko duena eta hango xaharren eguneroko bizimodua goxoagokoa eta atseginagokoa eginen duena eta beraien autonomia ere bulkatuko duena. Kirol instalakuntzetan, herri guztietan pilotalekoak batugu eta hor behar bada kirol instalakuntzetan aipagarrienak Elizondon dagoen polikiroldegia, hor orai instantian lan azkar batzuk eginen ditugu, dutxa sistema guztia aldatzeko eta hainbat berogailu sistema paratzeko eta gero Giltxaurdi udal kirol instalazioak, zeinean udal igerilekoa baitagon, lehorpekoa neguan eta udan agerikoa eta gimnasioa eta bertze hainbat zerbitzurekin eta gero futbol belaia, Giltxaurdi futbol belaia. Giltxaurdi udal kirol instalazioa, igerilekuarena eta guzi hori guretako aski garrantzitsua da. Aitzineko legealdian enpresa publiko bat sortu egin nuen eta orai kudaketa publikoaren bitartez gestionatzen ari baikara. Eta erakusten ari gara, gestio publikoarekin posible dela zerbitzu publikoak modu zuzen batean, arrazoizkoan eta ekonomikoki eraginkorrean gestionatzea. Eta garrantzitsua da, zeren guretako eredu publikoa erreferentziazkoa da, uste dugu soziedadean, gizartean, gizartean erran bezala, eremu publikoaren presentzia handiagokoarekin, herritarren bizimodua hobeagokoa izanen dela. Eta beti, kriterio merkantilisten eta ekonomizisten gainetik, interes publikoko irizpideak ere kontuan hartuko bagenituzke, denon bizi kalitatea ere hobeagokoa izanen zela.
Eta horrengatik, Giltxaurdin egin genuen apostua enpresa publikoaren alde guretako garrantzitsua da eta ongi ateratzen ari den. Hor orai gure erronka da azpiegitura publikoetan ekoeraikuntza eta energia eraginkortasun printzipioak sartzea eta administrazio publikoa aitzindaria izan daiela trantsizio sozial eta ekologiko hortan. Aipatzen baita inbertzetan eta dagoeneko zientifikoki egiaztatua dago mundua, lurra berotzen ari dela, beroketarekin eta klimaren aldaketarekin orai arteko bizitzeko moduak guztiz aldatuko direla, krisi sozial, baina ekologiko baten erdian ere bagaudela, krisi energetiko bat ere bizitzen ari garela, petrolearen ateraketa gailurrarekin, hainbat natur baliabideren agorpenarekin, eta beraz, lurrak, munduak, tokiko komunitateek egin beharreko trantsizio sozial ekologiko hortan, administrazioek aitzindari izan behar dute, kasu honetan, guri dagokigunean, beraz, horri buruz ere pausu batzuk emaian nahi ditugu modu planifikatu, antolatu eta serio batean. Hortzen dugu, bertze azpiegitura publiko bat, Loizu, udaliltegia. Loizu udaliltegia guretako ere azpiegitura estrategikoa da, bertako ekonomia egituratzeko tenorean, bertako ekonomia bulkatzeko tenorean. Hor ere, urtero inbertsioak egiten ari gara, itzineko legealdian puskatze gela egin ginuen, orai puskatze gela hori akituko dugu, Nafarroako Osasun Publiko Departamentutik eskatzen dazkigutenak inez, horrekin batean hortzen hainbat kamara ditugu eta hainbat makinaria osagarri eta horien inguruan ere inbertsioak egin behar dire eta zerbitzu hori indartu nahiko genuke. Hemendik aitzinerat, puskatze zerbitzua ere emanez eta lehendabiziko sektorearendako bertze eremu batzuk irekiz. Eta nola ez, bertze azpiegitura zerbitzu, hori da, zerbitzu publiko garrantzitsu bat, haurreskola dugu. Gizartea, jendarte aldatzarekin bat, behar berriak sortzen dira, eta horietako bat, 0-3 artean, aurrak hezteko haurreskolen beharra eta eskakizuna izan da. Urte batzuk badira, haurreskola irekizela, gainera aitzindaria bere plantamendu pedagogikoetan, eta horren gainean uste dugu bastandarrok eta udaletxeak ere gogoeta serio bat egin beharko ginukela zen gestio eredu nahi dugun horri buruz. Guk uste dugu gestio eredua publikoa izan beharko zuela. Gaur den egunera arteo, lehiaketa bidez ateratzen da eta 5 urterako ematen da. Uste dugu haurreskola baldin bada eta haurreskola den neurrian helburu pedagogiko batzuk dituela, proiektu pedagogiko bezala eta eskola bezala, proiektu horrek denboran iraun beharko zuela. Eta hori horrela bermatzeko, segurtatzeko, logikoena izan zen horrek kudeaketa publikoa ere izatea. Azpiegitura hala izateaz gain, gestioa ere hala izatea. Eta gogoeta hori, eztabaida hori legealdi hontan egitea tokatuko zaigu. Eta hor ditugu gero azpiegitura publiko desberdinak, depositoak direla, ur depositoak, garrantzitsuak direnak herritarrei ur zerbitzua, ur hornidura eskaintzeko, horiek herriek, baztango herriek kudeatzen dituzte, udalak, hori ere gauza garrantzitsua da eta interesgarria, azkenean ura, oinarrizko baliabide bat da, eta kasuntan herri antolatuek, herrietako batzarrek kudeatzen dute beren batzorden bitartez, eta nik uste kudeaketa eredu aski interesgarria dela eta bizitzako arlo haunitz kriterio horrekin ere antolatzen alko zirela. Eta gero, bertze azpiegitura publiko bat, kasuntan ez da azpiegitura publiko behar bada kontzeptu egokia, baina ondare publiko bai, eta ondare publiko bezala kasuntan komunalak ditugu. Jakinik, komunala eta publikoa ez dela gauza bera, baina komunala bai badela baztanrak guztien ondasun bat, eta guztion ardura dela ongi antolatzea, ongi gestionatzea, nahiz eta kasuntan hori batzar nagusiak egiten duen. Nafarroako gobernuarekin harremana bi modutakoa da. Harreman administratiboa, egunerokoa, gauza haunitz aitzinat atratzeko, herritarren onerako diren gauzak burutzeko, hortarako harreman normala da, arrunta da, Horai gainera, departamentu haunitzetarat deitu, eskoraz hartzen zaituzte, eta zuzendari nagusi haunitzekin
bilkurak egiterakoan, edo berdin, kontxilariekin ere, eskoraz itentugu bilkurak. Eta alde hortan, alderdi hortaik ona. Behar duen bezala, administrazio desberdinen artean. Bertzaletik politikoki, txarra, Nafarroako gobernuak arrozteiako proiektua inposatu digulakoz. Baztandarron iritzia kontuan hartu gabe eta Lekarozko herritarren erranari bizkarra emanez. Eta alde hortaik politikoki harreman txarra dugu, ez delakoz erekitzen al harreman bat ona eta osasuntsua inposizioaren gainean. Herriak hankapean hartuz eta alde hortaik ez dugu harreman honik, alderdi politiko hortaik. Eguneroko gauzak bideratzeko bai, baina politikoki ez dugu. Zaila, komplikatua da. Behar bada zaila baino komplikatua. Herria kudeatzeko nik uste herritarrak aitu behar diren. Herriko beharrak herritarrek bezain ongi inork ez dakizki. Aldike ustez gauza bat garrantzitsua dela, jendeekin solasturik berala ohartu zaitezke ezetz jendeen ustez eta gainera arrazoiturik eta argudioekin akaso beharra bertze bat dela. Orduen herriko beharrak kudeatzea nik uste jendeen aitzia den eta beti ernebiltzea jendek zer erraten duten eta kasu egitea. Horkeztu nahi beti arrazoina badenik, baina jendek zerbait erraten dutenerako zerbait izanen da eta jende gehiagori aitu eta kontrastatu, ja egiazki hori horrela den. Baina batez ere eguneroko gauza horiek gestionatzeko eta herrian diren beharrak gestionatzeko hor garrantzitsuena da udaletxean hainbertzez pentsatzea, jendeak ez dezala pentsata hainbertzen norbaitek hau konponduko du, norbaitek hau eginen du, baizik eta jendeek beren burua antolatzea. Eta jendeak izan daitezela herriko beharren konponbidean protagonista. Jende antolatuak bideratu ditzatela herriko beharren soluzio bide edo konponbideak. Hortarako guretako garrantzitsuak dira herritako batzarrak. Herritako batzarrak gainera indartzea. Ahalik eta jende gehien parte hartze horietan, auzolanak. Hortarako garrantzitsua da elkartetan antolatzea. Elkarte sozioekonomikoak, kulturalak edo bertze gisakoak. Hortarako da herri antolatu bat edukitzea, herri kezkatu bat. Herri bat bere buruaren jabe dena. Herri bat udaletxeari gutxiago begiratuko diona eta herri bat bere buruari gehiago begiratuko diona. Eta hortarako herritako batzarrekin batean, Baztango batzar nagusia erreferentziazko tokia da. Hor herri guztietako ordezkariak baitaude, gainera sufragio unibertsalez aukeratutako udal ordezkariak ere bai eta Baztango kuarteletako ordezkariak. Beraz, elkargune garrantzitsua da. Eta beraz, eguneroko beharrak kudeatzea konplikatua izan daiteke, baina nik uste eguneroko beharren kudeaketa herritar guztioi dagokigula eta herria aitzinera ateratzea ere bai. Eta modu hortan egia da legeak udaletxearen bizkar gainean pausatzen dituela eskumenak, kompetentzia gauze haunitzetarako, eta guk horri ez diegu ezetz erraten al, ez diegu uko egiten al, baina guk bulkatu beharko genukena izan entzen, herri antolatu bat eta bere buraren jabe den herri bat, udaletxe bat, umilagokoa, apalagokoa, txipiagokoa, baina herri bat antolatua bere batzarrekin, bere elkartekin, bere parte hartzeko tokiekin, bere eztabaidekin eta modu hortan aitzindarat begiratzen duena. Nik uste hemendik pasatuko garen eta horitzen ez banaute ere ez den deus pasatzen, ez gara ez dio gauzaiei begiratzen. Pasatuko gara hemendik eta herri honek aitzindera segituko du eta gutxienekoa da gu hemen pasako gaude. Kasu honetan herri proiektu bat, justizia soziala oinarrian, iraunkortasuna, alkate bat ezkerrekoa, abertzalea, eta ideia horietatik modu zintzo, sano, batean lan egin nahi duena, zuzen, jendei aituz, eta herri hau hobeagoa egiten lagunduz.
Bueno, ni Maider Sobrino Urrutia naiz, Elizondoko neska gazte bat, errango dugu, eta bertan elkarteko kide bat, denda bat duten ez kide bat naiz, eta momentu honetan junta barnean dago. Orduan, bertan, bastango komertzianteen elkarte bat da, komertziante eta zerbitzuen elkarte bat, 2006an sortu zen, beraz, aurtengo urrian 10 urte betetzen dugu. Bueno, helburuak nik uste dut izan zirela bere garaian, pixkat ez ginuen sobera harremanik ere gure artean komertziante, batzuk bai, edo karrikan ondoan gaudenek eta hola bai, baina pixkat gure artean elkartzea, kompetentzia ez ginela akustean, nik uste dut hori bai izan zela bere momentuan garrantzitsuaz, igual handizan ikusten ginen kompetentzia ezala, eta ez, nik uste dut kompetentzia arras on bat garen gure artean, eta nik uste dut horrek sortu zituen formakuntza guretako, hasi ginen mugitzen nola hemengo bezeroai ez kanpora gaten nola lotu hemen, eta nik uste dut, lehenengo urtetan nik uste dut gehien bat formakuntzakin lotuko nuketan. Nik uste dut horrek guri ere formatu gaituela gure saltzeko moduan eta errexago eta ibiltzeko. Momentu honetan gaude uste dut 77 bat edo olako zerbait, hasieran uste dut 50ekin hasi zela, gero daude gora berak, uste dut 70 izatea iritsi garela, baina dena batzuk itxi dire, bertze batzuk iriki, horren tartean bai. Urtean zehar, ekintza andana bat, errepaso urte hasieratik hasiko gara otsaila aldera estoka azoka bat antolatzen dugu, neguko estokak ateratzeko, gero orakundere izaten da garai hortan eta egiten da zozketa bat, eta zozketako 3 sari ematen ditugu, baleak dira gastatzeko. Gero ekaina aldera izaten da beti fidelizazio kanpaina bat, batzutan izaten dira sari batzukin, aurten adibidez izan da informatiboa. Gero abuztuan egiten dugu bertan eguna, eta izaten dira aurten adibidez 2 eguneko merkatu, izan da larunbat egun oso bat eta ostiral arratsalde bat. Eta gero azaroan adibidez egiten da ostiral beltza edo olako Black Friday olako bat, eta Eguberrietan kanpaina bat fidelizatzeko jendeak eta bertan erosteko, eta egutegi bat, bertako argazkilarien argazkiekin, eta bai. Bizitza aldatzen nahi da denendako, guretako ere bai, eta gu ere aldatzen nahi garela uste dut. Bai, aldaketa hondiena nik uste dut azken urte hauetan krisia edo dela ez, eta nik uste dut horrei aurre nola egin, horrek aldaketa hondit suposatu dazkigun, nik uste dut jendeak gastatzeko beldur dela, nik uste dut haunitzek dudigabe krisia bizi dute fuerte, baina bertza haunitzek estutzen dute eta krisi garai hau nolabait ere superatzen dugun sobera estutu gabe, eta guk adibidez guri suposatu daku bertze aldaketa batzuk erosteko moduan, lehenago igual almazen gehiago egin nuen, orain ja ez, orain ez duzu arriesgatzen, orain horrek zekartzen du, igual baitez behar duenean ez dut 10 egunen buruan hemen duzu, edo 3 egunen buruan hemen duzu, dependitzen du zer eta nondik ekarri behar den. Nik uste dut aldaketak, baina, pentsatu behar dugu hau badaiela hobera eta indikatzen garen. Ere bai, dudik gabe, gero eta gehiago, horiek direiak kompetentziak izango zirenak, ez? Bai, internetak eta merkatalguneak dire, nik uste dut momentu honetan izaten ditugun kompetentzia handienak, bai. Bai, kompetentzia aipatu dutena merkatal zentruak eta interneten, eta nik uste dut kompetentzia, hori da kompetentzia zuzena, baina nik uste dut gehiago gaur egun jendeak nola dagoen pixkat sartua gauza informatikoetan eta hola, ez? Adibidez, interneta iduritzen zaigu dela mundu bat eta hor dagoela dena eta jende gehien bat gaztei behire errango nuke, gazteek ez dituztera gure komertzioak haunitzauntzen, ez dire saiatu ere gure ganatortzen. Nago seguro nik hartzutela orain gazte bat, galdetzen dutera non erosiko zenuke plater batzuk zure etxerako eta igual ez zuge jakingo Elizondon non, aldiz Iruñan bai edo interneten non bai. Eta horren pixkat gabezi hoi, ez? Guk adibidez gure garaian ez ginoen internetik edo baginuen edo orduan hasia zen, baina bagenekien Elizondo nolakoak ziren den, da nik uste gaur egungo gazte haunitzek ez dakizkitela. Hori da bertze kompetentzia bat ere fuerte heldu dena. Horrei aurre egiteko, hortan nahi gara, ez? Nik uste dut dagoeneko gu gehoni ere hasi garela Facebookeko eta gure orrialdeak sortzen, badaude intentzioak zenbaitek adibidez igual internetez saltzeko aukera akusita, baina guztut gure komertzioek dute bertze saltzeko modu bat, eta gurea da guk badugula zerbitzu bat, guk badugula atentzio bat, eta hori dena ez dago interneten. Eta horren nik uste jendeak bizi behar dela, edo nik uste dugu haunitzez salmenta hobea edo erosketa hobea dela,
behin aholku bat hartuta, esperientzia bat izan da, arazo bat izango behar zen ezagun baten gana jo behar duzula aldaketa hori egiteko, nik uste dut gauza horiek gauza onak direla. Alde positiboa dela hoi. Bai, nik uste dut nik adibidez, nire kasuan adibidez arropakin eta zapatekin eta unitzetan pasatuko dela gauza bera da, ze zerbitzu ematen dugun, ez? Tortzen dire, aholkatzen ditugu, beraiek probatzen dute, igual, pentsatu behar dut, ikusi dut, itzuliko naiz bihar, hori da gertutasuna, ez? Eta nik uste dut gure arteko harremana, bezero eta saltzailean arteko harremana. Nik erraneneke saiatzeko bertze aukerak bilatzen eta saiatzeko probatzen gurea ere bai. Horra unitzen botatzen da prezioa, badakit gauza unitzen prezioa daudela eta ezin dugula konpetitu. Horiek erosten dute ez dakizen bat ordenagailu, ez dakizen bat braga eta guk erosi baritu gutxiagoka eta prezioa. Baina nik uste dut baduela bertze funtsa bat gibeletik eta da azkenean zerbitzua eta kontaktua eta kontutan hartu dezatela beraiek hemen bizi direla. Guk ematen digula bizia beren herriai, ez? Eta guk hemen ordaintzen ditugula gure zergak, denen artean hau biziaraziko dugula eta Iruñara gaten bazara zentro komertzial batera edo internetez erosten baituzu gauzak, zure herriai ez diozu gauza gehiagia aportatzen. Eta segur nago gazte horiek edo edozein gazte horiek noizbait lana bilatu nahi baldin badute nahiko dute beraien herritik albezain gertu lana bilatu. Eta ez badute beraiek beraien herrian bizia ematen, hemen hausten da kate ekonomiko, ez? Hemen ari gara gu gehoni saltzen, gu gehonek hemen kontsumitu nahi dugulako, eta orokorrian, ez bakarri jatekoan, jantzian, etxe bizitzan, gauza guzietan. Orden da kate bat, beraiek sartu beharko zutela kate hortan, bai. Azkenitzak, nik uste dut errepikatuko nituzkela, hemengo zenbait hitz esplikatuko nituela gehien bat, gaztei eman aukera bat, tortzea gure komertzioetara, sartu daitezela, ez zaudete behartuak erostera, eta, ezagutu ze baduzun, ze zerbitzu baituzun, eta, hola lotzen ditugu baten bat gehiago. Haupa, ni Lorea Atxa naiz, Baztandarren Biltzarreko kidea naiz, duela urte dexentetai. Eta, Baztandarren Biltzarran meritua da jende haunitzena, ez elkarteana bakarrik, herriek badute paper importantia, beraiek egiten dutelako zorga, 2 urtez behin ere eskatzen zaio estatuen txanda bat itia, baina aparte badago bertze jende hauniz egunean zehar eta urtean zehar laguntzen duena. Ezin bertzekoa da adibidez tonbolan parte hartzen duten komertzio guztiek, beren kolaborazio gabetzen posible izan, ostatu jatetxe, landetxe eta partikularren laguntza esker eta noski tonbolan boletak erosten dituzten guztiei esker. Eta, seguru norbaitera atzentzen dutela, baina denen meritua da. Leno, iten ginuen, 50 urte urrenean batez ere inginuen kristoin apostue, urtean zehar hilabetero zerbait antolatzeko, eta hor, erabaki ginen urrengo urtean urte sabatiko hartzea edo, eta urte sabatiko luzetu da, eta azken urtetan erten alda bakarrik zentratu garela edo gehien bat bestan. Ere bai, hor ikusteko du kultura batzordea sortu zela, eta hortik asetzen da guk betetzen ginuen agenda hoi. Orduen ez dugu ere halako beharrik sentitzen, baina bai, nahi dugu berriz zerbaitera antolatu. Aldaketa nagusiena nik uste da eskuaran aldetik, leheno hasierako garaietan programa erderaz iten zen, nahiz eta eskuara zen importantiena, nik uste dut eskuara eman diogula lehentasuna eta hizkuntza bakarra da gure besta hontan, gure aldetik, eta hori da aldaketa nagusiena. Gero, aipatzen alda, orgak lehenago bertze estilo batekoak zirela, egiten zen kaiku bat animelekoa edo tambor bat animelekoa, eta orain manzaio garrantzi gehiago antzerkiai adibidez. Bazkaltiar kopurua egokitu da ere bai garaietara, aurten jautsi behar izan dugu, eta alduen urtean segurazki jautsiko dugu ez direlako txartel guztiek saltzen. Orduen, egokitzen gara momentukora. Orain apostu indugu Baztango janarien alde,
eta bertziklapenakin hasi gara ere bai, fuerte, hori ez da hasiera bat bertzeik izan, aber kontzientzia hartzen dugun denek eta denek laguntzen duten bertziklapenan, eta hemendik ez dakizen bat urte gutxitara, ja bertziklapenana denek asumitu dugun eta Baztango janariena ere bai. Betikoa, akatsetaik ikasi eta zuzendu eta alden neurrien hobetu. Ez dugu bertzeik aurre ikusten. Bai, ezinbertzekoa ze parte hartzaile guzti horien laguntza gabe, baina beti ere laguntza gehiago ongi egoin zen. Adibide bat batzeko, jendea oroitzen da aintzineko hastian eta egunean bertan laguntza behar dugula, baina biharamunean hau dena garbitu beharra da eta guk gaten dugu aste bat bi asteko nekea gainean, igandeko paliza gainean eta torri barra izaten gara astelenean garbitzera eta ez dugu jendeik lotue hortan laguntzeko edo tortzen da bat on bat, baina esku batekin kontatzen aldire laguntza horiek. Hoi da herri bakoitzak badu bere funtzionamentua, badu bere gazte kopurue, bere motivazioa, bere baliabideak, bere oztopoak, orduen beren exigentzen arabera. Guk ez dugu inongo nivelik exigitzen, guk exigitzen duguna da herri guztien parte hartzea eta herri guztiek beren representantia izatea, ez? Orduen herri bakoitzak egokitu barra du bere almenetara orga. Pasatzen badire almen horietaik eta exigitzen badiote beren buruei aldutena baino gehiago, erretzen dire. Orduen egokitu barra dire beren ahalmenetara. Ez dugu behin ere kontatu, baina adibidez bazkarik zerbitzatzen bakarrik batugu 80 lagun. Gero horrei gehitu barra zaio, sukaldeko lantaldiai ez dela batre txikie, ostatuko txandetan ibiltzen den jende guzie, desfilean zehar edari banatzen egoten direnak, eta, utzi dut pile bat jende, bokatak iten ibiltzen direne, goizean mailak patzera tortzen direne, kristoin pile, ez dakit erten. Positiboa, falta zaigu gastuen zerrenda osatzea, baina, ina dugu ingresuena eta gainontzekoa positiboa izan da, ez eta jende gutxiago sumatu dugun, eguraldiek ondartzaragateko eskatzen zuen eta sumatu zen. Baina, bertzalde arras positiboa, jendea arras eskertu ezagon bazkariekin, arras eskertu bertziklapenan aferakin, eta, zorionak gaitu gintuen inoiz baino gehiago, eta horrek ematen daku, segitzeko indarra, eta orduen gu balorazioaren artekoa dugunakin arras positiboa. Aigara pentsatzen bazkarien, iten dugu gero elkartekoek bazkari bat, merezi dugula. Ni Elena Arretxea naiz, Baztan futbol taldeko zuzendaritzako partaidea. Eta hemen gabiltze, ni sartu nintzen orain dela 2 urte, bai, Uholden urtean izan zen, sarrera gogorra izan ginen. Eta hemen gara. Taldea sortu zen 1928an, uste dugu. Badire paper batzuk 28an datatzen dutenak, baina 28koak ere badire, beraz, pentsatzen dugu 28an sortuko zela, bai. Taldeak ditugu orain berian 12. Dire 3 Benjamin, txikienak direla, gero bertze 3 alebin, 2 infantil, gero nesken talde bat, kadete bat, juvenil bat, eta gero haundienaen taldea urten dagoela autonomika kategorian. Eta gero, otsailetik aitzin, batugu urte pare bai atratzen dela aurre Benjaminak. Dire txiki-txikienak, eta sartzen dire konpetizioaren 2. partean, eta balio die pixka bat prestaketa bat bezala aurrengo denboraldiko hasiko direla konpetitzen. Hori dirutzainaren kontua da, baina 80.000 euro hortik uste dut, erabilela, bai. Garrantzi gehien baten diogu, asmenta batean txikienen artean, txikienak usartzen dugu pixka bat infantil arte,
Hor gehien bat da pixka bat kirol heziketa bat. Ikasten dute, futbol azkenean talde lana da, beraz horrekin balore batzuk ikasten dituzte, lagunei laguntzen, animatzen, talde lana egiten. Entrenatzaileari respetatzen, ez bakarrik entrenatzaileari, baizik eta taldekidei ere bai, eta gero, horrekin batera ere ikasten dituzte arau batzuk, azkenean ordutegi batzuk errespetatzen, pixkat konpromisu hartzen, gero handitan da eskatzen zaiena eta. Denetara uste du direla 250 inguru. Entrenamentuak alden bezala, badago, ikusten duzu, jokalari pila bat, 12 talde, pixkat puzkak egiten. Entrenatzaile egiten gara, diferentzia izaten dute handienek, horiek entrenatzen dute 3 egun, eta gero bertzeak amoldatzen dire, Gandenurtian hasi zen, lehenbiziko aldiz izan zen hemen baztanen nesken talde bat atrazela, eta hasi ziren 12 neska, eta urten sartu dira bertze 4, beraz 16. Infantil kadete kategorian jokatzen dute, eta egerran arras ongi. Beraiek badute kristingiro polite, haiek sortu zuten taldea, haiek preokupatu ziren pixket jendia bilatzeko eta taldea sortzeko, eta egerran haitzen ziren neskak lehenago ere, baina txikien infantil arte haitzen aldire talde mistoak, hoi da. Baina gero ailegatzen zen kategoria batera, edo Donestebera, edo Lesakara, edo hemendik kanpoan bar zutena. Baina, konten beraiek eta gure, bai. Gurasoak bazkideak dire, azken batean, bai. Orokorrean giro ona dago. Nik uste du baietz, batugu 2 urte ere klubaren eguna egiten dugula ekainan, temporada akituta gero eta hola, eta Gandenurtian izan zen lehenbiziko aldiz, 100 pasa elkartu ginen, aurrak, gurasoak, jokalariek pixka denetaik, eta aurten gehiago, aurten 150 inguru elkartu gara, eta hor ikusten da pixka bat, indartzen da ere harremana, zautzen gara bertze giro batean, ez bakarrik futbol zelaian. Eta nik errango nuke giro ona dagoela. Famili bat gara, azkenean familien ere izaten dire tirabirak eta denetaik, ez dut errango, jende hauniz gara eta badago, baina orokorrean giro polite dago. Nik aizten errandatzut bazkidea garela, denak bazkidea gara futbolean aitzen ez garenak, bertzeak dire, kirol bazkide hartzen zaie, baina bere kuota azkenean da, kuota horrekin bazkide dira haiek ere. Jokalaria kontatu gabe, 280 meka 800 inguru. Gero horri gehitu beharko zitzaien jokalariak. Jendeak ongi hartzen du. Nire ustez, egirran, ni sartu nintzen orain dela 2 urte zuzendaritzan, bertzen neska bat Patriziaren erekin sartu zen, hori izan zen zerbait berri bezala ere, ordura arte gizonak ibili ziren lan horietan. Eta gero errandizudan bezala, Gandenurtian nesken taldea hasi zen, beraz, poliki-poliki gara sartzen eta jendeak ongi hartzen du. Egiarran gu ongi hartu dakute eta gero nesken partidotara ikusten da, jendea etortzen da, badu kuriositateak usteko eta bai. Ilusioakin, gogoekin, eta orai udan geldirik egon gara eta beti asteko grina hoi badugu. Eta gero, helburu batzuk baditugu, handien kategorian helburua izango litzateke igotzea, beraz, Gandenurtian 3. mailan zegoen taldea, jaitsi ginen autonomikara, beraz, bueltatu nahiko ginuke Gandenurteko lekure. Eta gero, juvenilak eta kadeteak mantentzen badute bere lekuak konten horrekin, ze juvenilek lehenbiziko aldiz ere daude Liga Nazionalean. Eta bertzeak, lehen erranduten bezala, bertzeekin lantzen da, konpetizioa badago, baina lantzen dira bertze gauzak ere. Beraz, bertzeak disfrutatu, ikesi eta horrekin konten.